aitaren aden txapelau, eskaintzen diot amari, aurra nintzela euskaraz, erakutsi zidanari. Kaixo aita, ama, aitona, amona, anai arreba, lagun, ezagun. Laura ikastolako lehen hezkuntzako ikasleak gara. Zuen gana jo dugu. Kalean ikusten dugu euskararekiko egoera. Ez dugulako ulertzen. Helduek sarri esaten diguzue. Euskara ikasi, maitatu! Eta erabili behar dela. Gure eredu zarete. Eta esaten duzuenari kasu egiten saiatzen gara. Zeinan fijatzen gara eta txikiak garenez? Ikasteko helburuarekin? Zonekin kopiatzen ditugu askotan. Zoritzarrez. Egunero ikusten ditugu euskaraz dakiten. Eta ustez euskararen alde dauden helduak. Erderaz egiten haien artean. Zergatik egiten duzu heldu gehiene gaztelera zuen artean? Euskaraz badakizue eta euskara hainbat maite baduzue? Hain zaila alda gure herrietako txoko ezberdinetan. Lehen hitza euskaraz egitea? Nola da posible hainbat pertsona euskararen alde onda? Herri gehienetan euskaraz bizitzeko aukerarik ez izatea? Ez aldea denon erantzukizuna amets hori egia bihurtzea? Suposatzen dugu Laura ikastolara gatozela? Herri euskaldun bat posible dela sinisten dugulako. Eta gure etorkizunean euskaraz jakiteaz gain, euskaraz bizitzea gustatuko litzaigokelako. Ez dugu ahaztu behar. Gure arbasoek hizkuntza defendatzeari esker daukagula gaur egun altzor preziatu hau. Asko gustatuko litzaiguke. Euskarak iraganean izan dituen oztopa kontutan izanik, kalean normaltasun gehiagorekin entzutea. Erezketak egitera joatean, lagunekin jarduera desberdinak egitean, familiako kideekin egotean, asko hausnartu ostean, zerbait aldatu beharra dugula uste dugu. Denon esku dago honi buelta ematea. Gu ere txikiak izan arren, eredu izan gaitezke. Hori dela eta kaleko ohiturak aldatzeko lehenengo sugarra izan nahi dugu. Heldua gure eredu ez bazarete. Zergatik ez izan gu zuen eredu. Etorkizun euskaldun baten ametsa dugu. Badakigu ohitura horiek aldatzea ez dela erraza izango. Baina jende zume askok leku txikietan gauza sumeak eginez, mundua alda ezakela uste dugu. Nagusitan euskara dakien gizartean baino, euskaraz bizi den gizartean bizitzea gustatuko litzaiguke. Horregatik, hemendik aurrera euskara zakienarekin euskaraz hitz egiteko ahalegina egitea eskatu nahi dizuegu. Guk ere hala egingo dugu. Etorkizuna gure esku dago. Euskara ugan bizi ez bada, ez da inon biziko. Hil egingo da. Ez dugu horrelakorik nahi. Bide honetan denon laguntza da beharrezkoa. Zuen ere bai! Lagunduko diguzue? Zorionek ugu euskara izateagatik.